Kaixo, segurtasuna lantzen ari garen honetan, hau pirula bada, norberaren babes ekipoen inguruko informazioa ematea asmo duena. Norberaren babes ekipoa, edo EPI izenez ezagutzen den elementua, izango litzateke langileak erabili beharreko edozein ekipo, bere osasuna edo segurtasuna arriskutik babesteko. Hau da, kontuan hartu behar da, lanean ari garela, eta lanean ari garen neurrian, arrisku batzuk daudenez, behar dugu arrisku horietatik babesteko ekipoak edo tresna batzuk erabiltzea. Baita ere, edozein osagarri, helburu berarekin erabilia, norberaren babes ekipozatz joko genduke. Hemen kontuan hartu behar da, sarritan, hankasartzen baita bereizterako orduan, norberaren babes ekipoak eman diezaguke segurtasun faltsu baten sensazioa. Hau da, bere egiteko ez da arriskua desagertaraztea, baizik eta arrisku horrek sortu dezakeen istripu baten aurrean, langileak jasango lukeen eragina gutxitzea. Istripua gertatu daiteke berdin-berdin, baina kontua da, istripu horren eragina gugan gutxiagoa izango dela. Eta garrantzitsua da noski, langileak erabiltzea sortu duenak gomendaturiko moduan. Norberaren babes ekipo batek ze jarraibide bete behar ditu. Batetik, erosoak izatea ezinbestekoa da. Bestetik, erabiltzailearen ezaugarrietara egokitzea ezinbestekoa izango da baita ere. Ezin dugu buzo bat edo bota batzuk erabili adibidez, gure neurriko ez baldin badira. Ekipo horiek izan beharko dute zertifikatu berezi bat, ez du balio edozein ekoizleek egin duen edozein ekipo, behar du zertifikaturik egoteak. Erabiltzaileak ezagutu behar du ze hobekuntza ekarriko dion norberaren babes ekipo hori erabiltzeak, eta hobekuntza hori noski egokia izan beharko da. Tailer mekanikoan, gure alorrean, besteak beste erabiliko ditugu buzoa, segurtasun oinetakoak, betaurreko bereziak, txirpila eta gainerako partikulen gandik bereizteko, eskularroak, piezak manipulatzerako orduan, eta belarritarako tapoiak ere gomendagarria dira, zarata eremu bat izango dalako gure tailer mekanikoa kasu gehienetan. Eta besterik gabe, segurtasun pilula gehiago kanal berean izango dira laster.